Irabazlea da, Ortiziarra, Joseba Intxausti, Hortatza. 10 urtetako txapeldunek tarten irabazlea, ni uste bastante ona dela. Ordiziko txapelketa irabaztea baino garrantzitsua da, baino haure oso garrantzitsua da. Hone azaltzen geha, 10 honenetako apilen 21 tan bendin indakoa. Bueno, nik ez dut ekarri, nik ekarri inde, baino seme ebiltzen da gaztaiken, ni gaztaik ez dut eiken. Ketu oso suabea, keiza egurrekin indakoa, oso suabea, ikusten da nola daun suabea. Mendiko belarrak, alarreko belarrakin. Besteik ez dauke, han belarrak udaberrin zerbait ona izateo ez dakit. Hango belarra guk pentsu egitazio ematen mendin ezarre, belarra utxe jaten duen. Gure ardi jaten den mendin, hango jana, belarra. Ni netzako da batetik garbitasune, bestetik larrea, ona, belarra ona, eta besteik ez dut ikusten, besteik, guk beste gauzaik ez dut ibiltzen. Inungoik, ez beranda egoien, garbitasune eta jana. Handi ez dut itxik itxego aukera egiten, bi honetan horribilia kursiri bat eiken, da gaur lan asko zeugen, da eitea jun behar izan du lan eitea. Guain bazkaltzeko garen etorriko eta